Kaixo denoi eta ongi etorri Alabazan saiora. Artxiboari hautsak entzeko ordua heldu da eta luzapenak egin eta gero, bai, ondo entzun duzue, kirola izango dugu eta berbagai gaurko atal berri honetan. Gure herrietako zelai, kantxa eta kirolitzorduak jendez lepo ikusten genituen garai hartan, gazteak iluzioz, veteranoak esperientziaz eta zaleak pasioz beterik. Urte horietan askok eman zuten lehen pausu handia eta beste asko kirolaren bidez komunitatea sendotu zuten. Batzuek marka handiak lortu zituzten, beste askok berriz eguneroko lan isilean eraiki zuten gaur egun oraindik ere bizirik dirauen kirol ondarea. Pantailaz bestalde beroketak egin badituzue, gogor hasiko dugu gaurko jokaldia, borroka librean arituko gara. Horretarako Maider Unda borrokalariaren hastapenak ekarriko ditugu gogora. Maider bere anaiarekin hasi zen entrenatzen Otxandion. Bere esanetan hasieratik gustatu zitzaion borroka librea, naiz eta Euskal Herrian maila kaskarra zegoen. Hasi nintzen Otxandion, etorrik zelako irakasle bat erakusten, da gero jarraitu dut Gasteizen, eta oin noia Madrila ez nivela igotzen joan naiz. Kirola ez ezaguna da borroka librea Euskal Herrian. Gehien bat judon ibiltzen den jendeak aukeratzen du borroka librea eta emakume gutxi daude. Otxandioko egoera ostera bitxia da. Aspaldidanik daukate borroka libre taldea. Hala ere Maider da kirol honetan aurrera egin duen neska bakarra. Garai hartan borroka librea ez zen oso ezaguna gure bailaran, baina gazte askoren erreferente ere bazen unda, eta borroka librea ezagutzera emateko saioak egin zituen Aramaion. Jo, astindu bat baino gehiago hartu dute hor. Denok egin dezakegun kirola dela dio undak, baina nire kasuan aurrera gorako utziko dut torpe xamarra naiz eta. Eskuko pilotan hobea naiz, zuek? Debarroko pilota txapelketan, jo eta zu, aritu ziren eskualdeko pilotaria garai hartan, baina oinatin pilotari falta zegoela zioen Jon Romarate Zabalak, oinatiko pilota arduradunak adi. Bueno, osasun txarra, pulmoia ez da aldatzen, ariatzen baina gripe pixka dago. Baizik, karo, mutikok nibiltzen geha mutikokin eta baina ja 12 urte edatu ezkeo ja futbolea pasatzen dira. Guain talde politia bat zuen alebinetan, guain dabiltze jolasten eskolarteko txapeketa, baina esan da ere futbola diguztela. Eta hori pasatzen zaigu. 12 urte arte bastante ondo, baina urte horreia talde alde ditin du. Datozen protagonista hauek bai artistak Txikito de Benegas Arrasatearra eta Gumer Encina Eskoriatzarra nor baino nor hobe aritu ziren uharkapen jokatu zuten pilota partida xelebrean. Hori bai sasoia hori! Mil kolor hau izan zen oihurik entzunena. Eta azkenean aurreikuspenak bete egin ziren. Txikito de Benegas Mondragoetarrak 27-17 irabazi zion Gumer Encina Eskoriatzarrari. Hasieratik Arrasatearrak aldea hartu zuen markagailuan eta azkenean 27-17 irabazi zuen. Gumerrek botilleroaren lana eskertu zuen partidako momentu askotan, baina azkenean ezin izan zion Txikitori aurre egin. Partidua jokatu ez, baina afarira joango nintzateke. 1000 kolora entzun omen zen, baina Elgetako pilotalekuan horrelakorik ez entzutekotan egon ziren garai hartan. Izan ere, 27 urtez Oskarbi elkartekoak kudeatu zuten pilotalekuaren erabilera eta kostasitzaien akordio batera heltzea udalarekin. Protagonisten hitzetan jakingo dugu nolakoa izan zen akordio hori. Ez dakizen ondako igual esan bia da fandaneko eta 14 urtean frontoia erabiltzea Oskarbi pelota taldeak iruan da bela, garbitzia eta argisa kobrau eta hori. Eta gori udaletxeak kanbixukin gura zaben punto batzuk lotzi erori eta guk esan zutzen gure aldetik eragiruateko frontoia eta guri moteko bakarrik entrenamintutako eta partidetako orduak eta gure aldetik negozioa basa onera petzatzen zen moruan eragir bateko. Da hori hartu zen oso gustora, porque gaina zinegotzaile batek esaben espero eta espero alako proposamen hona gu gehitia, baina hori ikusi da nire fronteia iruaten da ez da negozio, hori ekin dia guri lotzen da gura zaben fronteia orduak kobratzia partidu pelotakoak eta hori eta gu hortik ez guezen pasatzen. Guk ez ginen antolatuko Zelautardiko txapeketek eta sobretodo guk esasotzen esan eskolarrik ez ginen eruango. Porque hori eskolarra da udaletxeana eta eskolena eta ez klubana. Eta orduan hor susto bizia, porque eskolarreko txapelketan guk eruaten dut zauz. Eta orduan ia hor segidu zaben
baduan lahatzia kantxia usatzia. Pilota handiagoa protagonista den kirolera egingo dugu jarraian. Futbolera, jokalariak, arbitroa, protagonista bai, baina saleak ere horiek besteko protagonista badira. Bestela galdetu Julen Iriondori Donostian izan zen behin eta sale guzti hauekin ikusi. Zake gaur atletixan alde. Bai. Gaur da beti, gaur bakarrik. Gaur bakarrik. Bai, ez gaur bakarrik. Hola, Reala txapelduna, zer? Du diga, Seguro? Guk iraziko jau, geho bestia zeite, Atletik lagunduko dugu, Etzak ja, marritxa guztia zio, Hau, atletik zaliela. Di atletik zala, bion. Goiena telebizta honu bera, bera euskezla, maider. Hori bai bere, anten eskatxa. Gu Real zalia bete. Osasuna bigarren taldea mion, Real zalia bete. Gero atletik, euskal taldeak. Saiatuko bera, bihartek antzen jena saiatuko bera, atletik zali izaten. Aurtenila! Aramburu! Bueno, zer, gaur Reala zer? Txapeldu izango bala? Usteo baiet, espero bai. Zein biadu? Iru da utza gaur, lagunduko eusko? Espero baiet. Gora Euskadi. Baina gaur bakarrik ala beti? Beti. Euskalduna gara danok, Bai. Zalaparrean! Zamatxo Real zalia? Bai, noski. Eta zer egin behar dago Reala, irabazi? Nik uste baiet, baina, zaila izango dute. Atletisa lagunduko eusko? Atletisa lagunduko? Zaila izango dugu, baina bai, nik uste baiet. Ilusio hori bente ez du galduko, ezta? Ez, hori bukara arte. Gora Bergara, gora Reala. Gora Bergara eta gora Reala eta gora Euskal Herria. Gero eta gutxu falta, Txapeldun. Bai, hoxe baiet. Seguro txapeldun, Ziur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Real. Ega Josu. Bai, lehenengo ingo dugu erabazi, eta geho itxoin, gure atleti zeiteun. Eta zein gure atletik. Aleinak ingo itu. Zake gaur atletik egin, gaur bakarrik ala beti atletik egin. Beti. Ni euskalduna naizen bezala Reala eta atletikin. Eta lasai, aurrerago egingo ditugu eta beste sale batek dioen moduan elkarrezketa gehiago futbolaren inguruan. Kirolari askok egindako lanaren ondorioz errekonozimenduak jaso izan dituzte eta sari batzuk banatuko ditugu jarraian. Gustura jaso zuten Iban Galan, Jose Arriaran eta Debagoiena zikloturista taldeko kideek Arrasateko Aukea kirol erakundeak emandako saria. 3 sari banatu ohi ditu urtero Aukeak. Lehena norbanakoena, aurten Iban Galan, karatekak jaso duena. Bai, ilusioa egin guztat. Ez nauen espero, zeba jende piloa dago ez, eta kirolari honak da zamen Arrasaten, eta ez nauen espero nire tokatzea. Taldekako saria Arrasateko Debagoiena zikloturista taldearentzat izan da. 1976 urtean sortu zen kluba, naiz eta hasieran Makatzena izenarekin. Garai oparoenetan 100 bazkide ere izan zituen, Arrasatekoak ez ezik, Aretxabaleta, Eskoriatza eta Aramaiokoak ere bai. Oso estimazio handikin, zatik eskara ditute olako gauzek hartzen da gaur pozina hartzeko. 2 sariok emateaz gain, herriak emandako kirolari honenak saritu asmoz aipamen berezi bat ere egin ohi du Aukeak. Aurtengoa Jose Arriaran pilotari ohiarentzat izan da. Egun 77 urtekoa, 17rekin hasi eta 29 bitartean aritu zen pilotan. Buruz-buruko lau finaletan izan eta 2 irabazi zituen. Binakako txapel bat ere jantzi zuen Pako Anaiarekin. Herriko seme bate orako gauza bat eitxi oso pozgarreze da. Claro que pozina bena, egon benaz ba. Egun pilota ez du oso ongi ikusten Josek Arrasaten. Arrasaten bastante eskas ikusten dut, askas. Dator gazterik edo. Ez que oin bakitzu zepazten dan. Batien lehengo eskolan, gero inglesa, gero beste batzu musikan, gero saskibaloia, gero gauza asko dauke. Da okuputa zuengo gaztiek. Zoriona kuadrilla, aurrerago sari gehiago banatuko ditugu, baina saskibaloian murgilduko gara eta Jorge Fernandez izango da urrengo protagonista. Bai, hori bera, Antena Hirukatean egunero lehiaketa saio arrakastatxu bat aurkezten duen horreta sari naiz bai. Izan ere ez dakitakizuen, baina Arrasaten ez izen eta saskibaloi jokalari profesionala izan zen. Eta Mister Euskadi ere izan zen. Atxeden hartzeko herria. Atxeko nik nahi dudan. Saskibaloian jokatzetik ezaguna zen herrian, baina orain dela hilabete batetik askoz ere ezagunagoa da, eta ez presizoki saskiak sartzeagatik. Izan ere eta tagruesen ari zela izan zuen minak eraginda, laga egin behar izan zuen eta saskibaloia. Baina horri esker nolabait lortu du Jorge Fernandezek 27 urteko arrasatearrak lortu duena. Mister Euskadi izendatu zuten. Bera hautatu zuten urriaren 8an ospatuko den Espainiako misterra hautatzeko Euskal Autonomia Erkidegoko ordezkari. Baina nolatan erabaki zenuen saskibaloia modagatik aldatzea?
Pizkat arraroa, ezta? Beno, egia esan nahi gabe izan zen, kasualitatea. Gimnasio batean ari nintzen, belaunean izandako minagatik, eta modelo agentzi batetarako argazkiak ateratzeko esan zidaten 3. lagun baten bitartez, eta birritan pentsatu gabe egin nuen. Kontuan izan da, gainera agian ezingo zela eserateran, nik saskibaloian jokatzen segitu nahi nuenetan. Baina ezin izan zen eta beste gauza batetara pasa behar. Eta lorpenen inguruan ari garenez, lehen esan moduan, eskuzabal etorri gara gaurkoan eta kirol sari gehiago banatuko ditugu. Aretxabaleta sariak banatu zituzten joan den zapatuan Aretxabaletako udaletxean. 1987 urtean eman zituzten lehenengo aldiz sari hauek, eta harrezkero ez dute besterik eman. Sariak beraien lanari eta esfortzuari esker, Aretxabaleta herritik kanpora ezagutzera eman duten talde edo pertsonei ematen diete. Aurtengo ekitaldian 3H elkartea eta Aretxabaletako pilota taldea izan ziren sarituak. 3H elkartea orain 10 urte sortu zen, eta 3. munduko herrialdeetan hainbat proiektu egin ditu. 3. munduarekiko dugun zorrak kitatzen hasteko konfidantzazko bidea eman dio elkarte honek udalari, eta gaur egun Aretxabaletako udalak 3H-en bidez bideratzen ditu herrialde hauetako laguntza guztiak. Pozgarria da, honek bintzak konturatzen geha, herriin ez gaudela bakarrik, beste batzuk jarraitzen dutela, eta garbi izan behar dana da, Aretxabaletako udaletxeak oso ondo laguntzen dula. Laguntza, 3. munduko laguntza gehiena 3H-en bitartez bideratzen du, eta benetan gu oso lagunduak eta benetan euskarri garrantzizkoa da guretzako udaletxean laguntza hau. Aretxabaletako pilota taldea izan zen 2. saritua. Talde honek Aretxabaletaren izena hain urrun eraman ez badu ere, aipagarria da iazko Gipuzkoako herriarteko txapelketan finalean izan zirela. Baina sari honekin urte askoko lana saritu nahi izan zuten, eta horrez gain urte hauetan guztietan taldeak aurrera egin ahal izateko behar izan diren pertsona guztiak. Guretako hau azkenien oso garrantzitsua da, ez? Eta horre bada, Atxabaltan postu urtien saririk ezemun izatia, eta guri aurten guri ematia sari hau, ez? Zorionak, hauei ere, oinati aldera ingo dugun jarraian, askoa gainen izan zen eta Oian Bega Bergararra ia Reala Europako postuetan sartuko ote zen galdezka. Hemen erantzunak. Reala Europako postuetan sartuko alda? Ikuazen ikustera oinatiko jendak ze uste duen hortaz? Bai, netako... Aurten, samurdako oin pasatia. Oin, urrengo kontu beste gauza hasengo dira. Urrengo urterako? Bai, beste gauza hasengo da. Urrengo urteako ez da klasifiko, pentsau ez. Eta beheko mailan ebilko da, ekipu oso kantzaute da, erreta da honetako ekipua. Ikuspegi eskorra guztiz. Nik oso zaila ikusten dut. Oso zaila. Oin da bie moan asko jain dabil eta, hobetu inbiako ben, ustez, goizen sartzeko. Aurreko urtean Osasuna erdipurdi zebilen eta Realak sekulako asusta emuzazkun. Honetan, badirudi alrebez dira lagozak? Oin gozo lan eguten dago. Osasuna ondo abil, eta Reala alrebez. Obaken dauen bisak eta bisak orgoiza mantentzen dian. Zurezek ekipoko azaletikekoa? Ez, deporrekoa. Deporrekoa? Ui. Txampionien esatukoa, baina segunda divisinoko zehabe horre bilko da, Segunda divisinoko baja edan be horre bilko da, eske Reala dau bastante kantzaute asko horiek, hori zarra die, asko, zarra die. Eta nipe estan dut iesko temporadi ona inauen, baina oso kantzaute haula ekipua. Koazebit ez da enteetan, enteo ez da enten, De Pedro beti lesionote da, eta Karpin eta kantzaute da, eskerrak zeak alkitza bastante itxuan dauna eta Javi Xabi. Horretxe iria honena Realekuak. Badi asko ulertzen dozula futbolaz, igual zu entrenatzaia izango zara Realeko horren urtean? Entrenatzaile ez, baina ni 10 urtekin Sanmamesa batein zen atletisek ustea. Zustu pasatuko da, la Reala bera jaitsiko 2. mailara, Europan lortuko da, edo zer? Zer, Realako betungo hau. Bai, eta zemarren postuan lortuko da, apostu batin. Nirekin, apostu bat. Ez da, Nik esateo sartzen dela Europan, zuk esateo zu? Baitxa. Baitxa? Bai. Orduan ezin dugu aposturikin, ni baita zuk bai? Jose Maria, Reala gustatxeako gure? Ni bai. Bai, eta egongo da Reala datorren urtean Europan edo ez? Bai. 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 Baina orten gaizki da Reala, ez? Gaizki. Hombre, joan zan urteanik konparatuta bai, baina... Muten da, esperantzia zala hobeto hiltzia, baina... Asuntua, hori ze da. Gure Europako postua igual Osasunak kenduko dozku? Kendu ez, bete igual ez, bisok zatik ez. Bisok igual? Oirurok, atletik bai, ez? Bate bat atleti saliango, mendien da. Osasuna! Osasuna! Tegu operalea! Gu.
Mendiko bota jantzi eta mendialdera egingo dugu. Ezin sasoi hartako kirol kontua gogora ekarri eta Inurrategi anaietaz ez hitz egin. Mendi tontor askotan jarri dute ikurrina, asko sufritu ere bai, baina kultura ezberdinak ezagutzeko aukera izan dute ere. 14.000 burutzea helburu zuten, ez dute erronka makala izan anaiek. Gu joaten garen moduen joan da, azkenien izenbiaz espezialista bat finantziazioen, eraketa lanetan, material kontutan, estrategia kontutan, bidai kontutan, mila historiatan. Eta ja dinamika baten sartzen zara eta, bueno, da gero oso historia erakarrekasia da. Bertan asko sufriruten da, baina, beste herrialde batetara joan, jende berrizia ezagutu. Garaipen asko eta oroitzapenez beteta ekartzen zuten etxera Inurrategi anaiek motxila. Tamalez, albiste txarrik ere izan da bidean. 2000 urtean zendu zen eta Felix Inurrategi Gebi mendiaren maldak jaisten ari zirela. Uztailaren 28 egun tristea izan zen mendizaleontzat eta bildur barik esan dezakegu euskaldun guztiontzat. Egun horretan Felix Inurrategi hiltzen Himalaian Gebi mendiaren maldak jaisten ari zela. Bai, oaintxe bertan harremanetan ipini naiz Jone Belokirekin, eta bera esan dit, ordu bat eta 10 lortu dutela tontorra. Albiste gogorra ekarri zuten eskualdera menditik aldi hartan, baina mendiarekiko harremana estu mantendu zuen Alberto Inurrategik eta lortu zuen 14. 8.000 egitea. Alberto Inurrategik Jon Beloki, Jon Lazkano eta Juanjo San Sebastian eduki zituen alboan. Beso zabalik hartu zituzten aireportuan eta baita Aretxabaletan ere. Txalapartaren doinuekin eta herritarren txaloen artean iritsi ziren txapeldunak Aretxabaletako udaletxe aurrera. Alberto Inurrategi, Jon Lazkano, Jon Beloki eta Juanjo San Sebastian nekatuta zeuden. Hala ere herritarrek erakutsitako berotasuna eta gertutasuna eskertu zuten mendizale euskaldunek. Omenaldi xumea izan zen, baina oso hunkigarria eta sekulako jendetza gerturatu zen Aretxabaletako udaletxe aurrera. Herriko 14 dantzarik igotako 8.000 gailur guztiak gogoratu zizkioten Alberto Inurrategiri. Eta segidan agurra dantzatu zieten. Herriko alkateak Angel Bergaretxek hartu zuen hitza segidan. Azken egunetan entzundako datu guztien artean bat nabarmendu zuen Angelek. Eta hala dira zizion Albertori. Orotara 10 izan dira 14.000 egin dituztenak. Eta horietatik bat 100% Atxabaltarra da. Ez dago gaizki mapan ikusten ez den herri batentza. Pako Iriondok Euskal Herriko Mendi Federazioko orezko presidenteak ere hartu zuen hitza. Eta omenaldia amaitzeko Alberto Inurrategik ere esan zituen hitz batzuk. Mila esker guztioi, momentu honekatik, momentu txarrakatik, txarretan egon duzuen babes eta laguntzak. Albertoren esker honeko hitzekin eta herritarrek eskainitako txaloekin amaitu zen Atxabaletako herriak semeari egindako omenaldia. Anaiaren omenezko fundazioa ere jarri zuen martxan Albertok, Felix Inurrategi fundazioa, Karakorumen bizi den jendea laguntzeko. Uste dut importanteagoa dela eskuartean ditugun proiektuak, eta gainera uste dut proiektu hauek ez dira izango, egun batetik bestera loratuko diran lanak, urte batetik bestera ere ez, epe luzera begira egin beharreko lana izango da hau, eta bai uste dut hortan datzala gainera fundazioaren pixurik handiena ez, nolabait luzera begirako lan horretan. Felix Inurrategi Baltistan fundazioak omenaldi xumea egin nahi dio mendizale Aretxabaletarrari bere heriotzaren 2. urteurrenean. Pakistango herri txiki bat eta Matxulu. Felix hiltzen tokitik gertuen dagoen herriskain zuzen ere. Bertako herritarrekin harreman handia zuen gainera Inurrategi anaietan zaharrenak. Horregatik, Felix Inurrategi Baltistan fundazioak ere Matxulun oinarritu du orain arteko bere egiteko nagusia.
Egiteko nagusiak ditugu momentu honetan bi proiektutan murgilduta gaudelako. Bata izango litzateke Matxuloko mendi eskola sortzea bultzatzea eta eraikitzea. Berez mendi eskola hori gainera Felix Inurrategi izenarekin ezagutzen dugu mendi eskola izango da. Eta gure sorpresarako izan da azkenengo berrien araberan, ia lehenengoko solairua ia ina dagoela. Orduan guk uste gendune, baina askoz belenago bukatuta izango dela, eta ia martxan, datorren neguan martxan jartzeko moduan edukiko dugula. Hori alde batetik eta gero beste aldetik etorreko litzateke uren proiektua. Ur proiektu hori, dakizuen bezala, bada Matxuluko herria urez hornitu nahi dugu. Lagunok horren gozoak ez diren kontuak albo batera utzi eta irria jarriko dugu gaurko atala borobiltzeko. Izan ere, saioan barrena ikusi duzuen moduan gure etxean kasetari askok xaxatu dituzte kirolzaleak kalean. Eta Maria Agirre kasetaria Aretxabaletarraren eskutik borobilduko dugu saioa. Bara joanera, joango gara jarraian. Inoiz egon zarete bertan, zer esango zenukete realzale edo atletik zale gehiago bizi zirela gaur 25 urte, egin apustu eta laizzer arte. Auzo honetan gutxi gora bera 50 bat lagun bizi die. Astien zier auzoko girua nahiko tranquila izeteta, bakoitza bere lanetan. Baina astebukaeria heltzen danien, danak telebizioei begira. Barajoengo erdixak errealekuak die. Eta beste erdixak bilbokuak. Erdixen giru atletik, da beste erdixen giru realeku ez da. Da batu Bilbon alde, da beste realen alde. Eta zeu ekipotako ezara? Ni atleti. Eta zaitxik? Txikiketik uxartuko eta betik uxot. Ja, mutikotatik izau. Eta zera zelebretan duzu egolaketa? Etxaferu ipu, oan irabazten daunin bateketa bestiek. Domekero? Domekero ez, partidu importantzietan. Arkalea ez dauken egin da orduen. Oin, aurten Bilboa zena guztura gehatu. Oi, alabez egintzen faeniaz. Irabazten itxibitzen? Oi, alabez, urtxe azara honaz Bilboa zerten. Uxe, azkenengo partiruen alabez egin olako ezea, subkampion gehiaketan alabeza. Da, itxiez. Urtxe azara gehatu nintzen, dator urtien ingotzen bere alde. Bizi guztien gainea. Nik uste dut, 10 urtetatik hasita, baina damen auzoan geixena dira atletikoa, baina guri bizi guztian bezinoetan hiri reala. Eta gaitik, Eta uale auzo honetan bizitzi ez da izango fasila, ez? Realekoa gutxi baldin bazare. Gu indartsua gara, Bai, gu danakin. Nik esan du beti daukutela ekipo bi. Hau txartu hartuta dango dara maixon entzuten badago jentia, baina ni dauket bi ekipo. Reala eta atletiken kontra jokatzen dagoena. Egisa da, Baina, pentsau. Ez lako kerra garen, Baina hemen ara maixon da hori gainea. Gar reala, anti-atleti eta atleti anti-real. Osea, beti sortu da, betik egon da, Bueno, atletik edo real? Atleti. Eta hausuen azarri bitzen izare domeketan? Biltzen die. Gauten die, iskusiño gauten die. Iskusiño gogorrak? Bueno, baina brometan, Brometan, ez, baina gauten die, iskusiño gauten die. Ni reala. Eta zaitxik? Betik guzti guzen jatelako reala. Hemen jente geixena zela atletiku dudan, eta betik adarra joten daulan, da nik geixe horra realea jodu. Eta hautengo tenboralditzen txartu pasako zaudenzu? Oso gizki. Eta, domeketan segiro goten da hemen? Giro oso ona goten da. Nik ipintzen dute realeko partiduk eta holan da, beteta eta ambiente ona. Aurten jenti zeixotxu, baina, ambiente ona. Eta, ambiente ona zaten duzu, baina gero hausuen eta atletik eta real salien adar jotze ondixak eta aserriepe bai? Bixeta goten di, geixen ona goten da, Ikusi duzue, batzuk atleti saliak eta beste batzuk real saliak. Eta beste batzui hori dana parra. Urrengo arte!